Apa denoi, berarti izketan, eta bueno, hemen geha zuzenekoa, barkatu pixkat musikak neukiba zaituztet, baina, bueno, arazoak izan dituz, nahi nuen jartzen dugu beti Twitcheko zuzenea baita ere lauki hau bideoa jartzen dugu game erauntzean, eta ez dakit zeatik arazo batzuk izaten nahi geha horri aldean, beraz, ez dakit, momentuz ezin izan dut jarri portadan, horri aldean, beraz, hemendik egingo dut, eta bueno, hasiko ea gaurkoan beste jolas bat, Project Cars pixkat albo batea utziko dugu momentuz eta pixken nahazten joango gara, ez jolasak, hau guztiz diferentea da, ez da automobilismoakoa da Ark Survival Evolved, da Steameko Early Access-eko jolas bat da eta ikusiko zute, da Minecraft estiloa, sandbox bat, biziraupenean dago oinarrotuta baina ikusiko zuten bezala titulotik mundu jurasikoa, ba dinosaurioak eta daude, eta bueno ikusiko duzute. Zeuren gustako zaizute asko, eh? Honi jolasten dut, pakean jolasteko lokalean, neu bakarrik. Gero zerbitzari pila badaude eta zerbitzarien jendeakin ibili daizke. Eta esperientzia honena zeuruenik jendeakin lortzen zua, ba, lagun batzuko aurkez dituzu eta jolasean ibiltzen zen. Eta, atara, ba, azkarra joaten zia eta, bueno, divertigarria da. Eta, bueno, jolasa ikusiko zute rendimendua ez dela oso ona, jolasana, nik dena, dena oia dena, bajuenean jarrita, 30 FPS-etan justu juten zait. Batzutan tiroiek ematen ditula, optimizatuta oso gezki dago, egia da oraindik alfa badala, early access bateatik egia itziten, alfan dagoen jolas bat beraz. Eta, bueno, bestela alfa bat izateko jolas niko zea da. Nola esango nuke? Nahiko kontenido asko daukanaz, horta sarritu nindu. Eta bueno, hemen pila tardatzen du kargatzen partida. Eta ikusi gozute. Bitartez... Ba, bakizute beti bezala zerbait idaztena zute Twitcheko txatetik idatzi. Ni txata aurrean daukat, beraz idatzi ala irakurriko nuke. Konturatzen banaiz idatzi zutela, baina bueno, oso gutxitik behin behiratu egiten de txata ber zerbait da dago. Ju. Ba, lepo tardatzen du kargatzen pantaila zeurenez ni pentsatzen dut mapa osoa kargatzen dula. Hau ez da Minecraft bezala mapa infinitua dala eta sortzen doala hau dago mapa bat dagoen da eta oso handia da. Baina bueno, ja osatuta dago eta han ibiltzen zea. Pentsatzet kargatzen danean mapa guztia kargatzen dala eta horreati dala errendimendu hain ona ez egotea. Ez que bestela ez da normala partida kargatzen nahi beste tardatzea. Eta bueno, horrek uste zute fondoan kea pixkat saltaka bezala. No, nio beto goa, baina. Al. Bueno, ikusiko dituzue testura ilepo tardatzen dutela kargatzen. Era testura gora indik kargatu gabe daude. Vale, oain kargatu dia. Ez dia beste munduko gauzak. Ia esan begira. Opzioak ematen dut. Grafikoa behira nola duzkaten. 1900 daugei full screen. Hau ez dakiz, era resolution scale tope jarri berde, porque 1900 daugei anet. Dauka jarrita world hau low distantzia ikustekoa urruti dauka jarrita ze zenbait puntutan komeni izaten da urruti dauden dinosaurioak eta ikusteko beste ustea low eta textura medium jarrita por ze bestela low jartzen maet en fin eta bueno zeroen kalitatea 0 lurran kluter hau ez dakitzen zen 0
Eta, ez dakit hauek, beiratu erko nuke, hau ez dut beiratu ondik, zeiten. Konfiguratzen, akaso hauek jetxita rendimendu hauetzen zait, baina ez dakit. Hor, beiratuko dinterten rendimendu nola beiratu. Eta bera jartzen dut, stat, FPS. Hor, eskuinan ikuste zute, nola dihoa noain momentuan, 40 FPS-etan, eta pina zenbatekoa da, pina askozten porta profundia inez, jolazte. Eta bueno, hau da nere etxea, konstruitzen nahi naizena. Lehenengo hau egin nuen, ba, lastozkoa, ohe bat, eta bueno, kutxa batzuk, eta zu bat da. Que por cierto, janaria, bai, utzi nuen da egiten. Eta, bueno, gero, jungo naiz azaltzen ez, gauza bakoitza zertarako da, eta bueno. Bai, lehenengo egin nuen etxetxo hau txiki bat, pixkat, azira egiteko, zen nibelez igotzen jutetzea, ni hau naiz, tipo hau. Eta hasieran ba nibelez igotzen jutezea, oen momentuan 15. nibelekoa naiz. Eta ero jutentzea estatistikak igotzen badibez, osasuna, stamina, oxigenoa urazpian zaudenean, janarian maksimoa, pisua eraman dezakezun pisua, abiadura, oinez ibiltzeak, bo, oinez da korka egiteakoan. Eta bueno, gero jutentzea krafteoko gauzak, hau ez da Minecraft bezala, dana dakizula, baizik eta hemen ikasten joan behar gaina gauzak. Eta ikasi behar dituzu eta ero materialak izan behituzu krafteatzeko. Eta bueno, nik baina arte zenbait gauza ikizizkitzazket, baina bueno. Gero beste zenbait gauza haude, ba, zen. Eta bueno, erakutsiko izkitzuet, bueno, horrik uste dituzu dinosaurio batzuk, han frentean nola hauden. Iru dinosaurio horiek, ura anauzkaldekoa eta hiru hauek arboletan daude bugeatuta. Beraz ezin dira mugitu dauden tokitik. Horta, bai, buga asko dauzkate eta jolasak eta, bueno. Egia esan, kompainia nahiko harriarra izan da, esan du buga bakoitz, bug berri bat aurkitzen duen pertsona bakoitzantzat 1 euroko saria emango diotela. Beraz, jolasen baldin bazaitz, eta buk bat aurkitzen baduzu, eta lehenengo aldiz baldin bada buk hori aurkitzen dutela, ba, 1 euroko saria ematen izute. Honan, eraikuntza eta zinitzen egiten, gero azalduko izuet ze nahi deten, gero eurrengo batean, zeri luzerako obra bada. Eta bueno, nire dinosauriak eragutziko eskitzutet. Dinosauriak egin lehizketzuten, logikoki batzuk zeadia. Ostia, nola zian. Herbiborak euskia ez? Bueno, belar jalea, esango jau. Ba, batzuk belar jaleak dira, adibidez hau, hau da trik bat. Uste da triceraptorra dala, enago oso seguro. Ba, nik pakite izena jarri jot. Eta trike da, hamen jola zementzet, traik da. Eta bueno, hau dira honak farmeatzekoa, adibidez. Frutak eta daude, hauek arbusto batzutatik jasotzen dira, horrik uste dituzuen arbusto txiki batzutatik. Arbusto eta fruta horiek jasotzeko onena buztan luze ure da, buztana mugitzen nahi den ura. Baina hauek eneko ona dira, eta ero hauek baita dira onak, zuaitzetatik eta egurra eta harria lur zeatik, aitzetatik eta ateatzeko, beraz hau farmeatzeko. Bakarrik gertatzen da, bueno, hau bere salvajea zan, eta egin berriz eten dena da, animalea inkonsientela da, eta ero janaria eman, kaso hau belarjaleei ematen zaio frutak, zaiteko, domestikatzeko, eta gero bestei, karniboroi, ba, ematen zaie, araijaleei ematen zaie, haragia, zaiteko, domestikatzeko. Eta denboraten ostean, ba, domestikatu egiten dituzu, karo, janaria ematen junbertzea, eta ero gaina, inkonsiente mantentzeko, eman behar dizkiotzu, fruta hauetako batzu bezala, narkoberri izena dutenak. Edo bestela, a ber. Edo narkotika hauek. Narkotika hauek azken finean egiten dira haragi ustel bat eta bost narkoberriekin eta egiten da hau. Tartara ez da kadukatzen. Bezala narkoberriak hauek, adiz ikusten, espoiltzin, 6 minutu 18 segundu, Steam berri hauek kadukatu egingo ja denbora horretan. Normalan animali barruan gehiago aguantatzen dute frutak eta hauek, hortaz sartu egingo ditut. Eta hori sartu egingo dut.
Eta, ba bueno, hori, tameatu egiten duzu, tameatu, da, tameatu zango, etze, ohitura hartu eta domestikatu egiten duzu, eta, bueno, zure, ba hori, zure, nola da, pet, ez que terminologia inglesa daukat eta zure maskota bihurtzen da, eta, bueno, hortaz zaituta inberdezu, eta ero da posibilitatea monturagarri eta gainean ibiltzeko. Bakarri gertatzen da, trike honen montura, hogei garren nibelea igotzen, eristen aizenean desblokeatzen zait hemen, ikasteko. Eta hoa indiko amagoz naiz, bera izan di falta zait. Hori bai, eleizket, txistua jo, eta esan etortzeko nirekin. Eta hartara eiten detena askotan, beakin juten ez basoa, eta egurra biltzen dut eta nola ni pisua aguantatzen duten eba txistuak gintzatzen ez 110 bakarrik aguantatu zaket eta beak pisu aldiz 365 hortaz egiten diot egurra berari kargatu eta astoa bezala ibiltzen dut eta bueno hau da pakito bueno, nire izena Bob da diskoatuta aldatzea astu zitzaiten pertsonaia sortzean eta bueno Bob geratu zen. Eta, bueno, aortako erabiltzen dut, farmeatzeko bati bat. Eta gero beste bat ameatu nun, hau, gustatuko zaizue, tximist izena duna, raptora da, velociraptor bat, eta ja, 15. nivelean montura desblokeatzen da. Zeratik ez dizuet jolas hablen ahotik ekarri, ze nahi nuen gutxienez, tximist o raptor baten zea izatea, montura entretenigarria izateko bestela oso jolas lentoa da eta bueno pixkat aspergarri izan laizkena kaso eta bueno ikuste zute tximist barruan janaria labertza jo gaina nibel izigo da momentuz bizia bizi maksimoa igotzen jungo naiz nola dago nibel izigotzeko gantxe igo da eta hau kaka egin du ikusten duzuten. Eta ni hau naiz. Nik kakaitetet. Botoi bat jarri dute. Kakaiteko apentza. Zeta da. Horta ez tximisten gainean montatzen gea. Eko izan zuten nola biltzen zaten. Eta bueno, zikloa dago, egun gau zikloa, oen sortziak eta berroketa maoz dia. Ez da benetako orduak ez du benetako orduak inkoinziditzen. Beraz ikusiko zute ilunez gauez ere. Gauez ez da ezer ikusten, ia. Ikusiko zute hortaz antortxak eman behar ditut. Bera, antortxa. Eta lare ikus, antortxak ikusten da zure inguruan pixkat. Ja, zidu iluntzen. Pixkanak anator. Kontu zibili behar nahi, ze tximist sortziarren nibeleko raptora da eta hemen inguruan jarri naiz mapatik ahaztu zait eta mapa erakustea mapa honako hau da ni nago hemen pentsatu dinosaurion bat zegoela ni uste nagoela bai hemen nago hemen ikuste zuten xaguakin markatzen egin zen tokian. Hortaz, oain egin naiz, hemen gora ateratzen, eta zon hau da jolaseko zonarik zaiena. Hau da, dinosauria nivel gehiena daude, eta, bueno, terraxak daude, eta karnoak daude. Beraz, gogorrena da, esan dezakegunez. Hortaz, nire tximist hain nivel altukoaz izatean, ba, kontuzio libera naiz. Ez dezaten akatu ze. Akatzen bai gate, ba, kriston puta da, berez ezer. Era hau adibidez herbiboroa da, hau plesiosauroa da. Ez, plesiosauro ez, parasaur bat da. Ta bueno, honek ez dizu ere esotzen bai atakatuzkio, adibidez. Hortaz. Bale, makatu egin deu. Eta, ikuste zute goian aizaitela, abed, ba, 6 hide eta 4 raumit. Hau da, 6 larruazal eta 4 haragi, ba, haragi o txuleta esan dezakena, baina gordinak.
Eta bueno, hori eskuinan ikusiko dituzute zenbait estatik estetika, goikoak eta bekoak, errepikatzen dira batzuk. Bekoa dira nei dagozkitena, pertsonajei eta goikoai montatuta nagoen zerna. Dinosaurioenak. Hortaz, ikusten zute osasunata, eta tximista da estamina. Ikusten zute hain korrika inaiz, eta nola aizaion jesten estamina dinosaurioari. Kontuz ilertzea, estamina gaztatuzkeo gero ies egiteko eta arazoak izate dituzu. Eta ero dago beste bat, oain ez da agertzen, torpor izena dula, da azken finean zaiteko. Inkonsiente zen ibiletan jo zauden, esaten duna. Hala, golpean arabera, ba, inkonsiente maia. Zaita. Ba, ikusten zute, hemen, alako izpi hori bat atera dala, izpi hori hontan jesten da ikusten, hor goitik nola datorren zeba bat, katxarro bat bueltaka, ba jesten da beraino, eta be hor objektu batzuk ematen dizkitzu, jolaz, objektuak kraftatu ditzak ezkutzuna, baina, bueno, eman iten dizkitzu. Bakarrik kolore ezberdina daude, hemen ikustezu, horia, antxuria, eta anatzean berdea dago, kolore bakoitza nivel ezberdinetan irikilezke, horrek uste zute zela labazo manditen. Txuria hirugarren niveletik aurrera irikilezke, berdea hamabosgarren niveletik aurrera, eta horia ez dakit nahiko nivelan altutik. Horia ezin dut ireki beraz bila nahi zungo, horrek uste zuten nire etxen hon dago. Eta bueno, pakito ere ban ikusten da, ez? Bai, justu izpian atzen dago, a ber. Bai, han ikusten da. Eta bueno, berdea hor dago, akaso jula izket, baina naiz atrebitzen ze alde hortan ze daude. Dinosaurio nahiko nivel altua daude, berdea da ontokian. Eta batik bat eskorpioia daude, eta eskorpioak ematen diate bildurra, ze eskorpioak egiten dizute pikatu, eta... hori, narkotizatu zela egiten zaituzte, lo jarri eta gero bakatu, eta karo, ez de darriskatzea nahi peta ugaltzera, ze kostatu egiten da eta... domestikatzen. Bueno, hau atakatuko et. Hau ere zera da. Kaguen zotz. Ba. Dago. Semikolon, ez que ez dakitzen dian. Horrela jarri ditut. Neutralak hau. Eta hau, zaz. Bale. Bale, jetxen behar da. Horta, zain. Jetxen geha. Etzea, ez da zute ikusten, nik ere ez dut ikusten. Ilunpean. Aina ez, material lortzen. Zeuk egiten mazizu zeakin, material gehiago lortzen duzu. Hau da, dinosaurekin hortzaka egiten lortzen dituzu materialak eta bere barruan gordetzen dira. Baina zeure kasaka egiten mazizu eskorakin edo pikoakin, oraindik material gehiago lortzen dituzu. Taz, hona ere... akatuko ez. Zeu bat bat larru azal asko ematen dute. Taragi asko baita ere, inofensiboa dira gaina. Uipa! Eta bueno, ikusi gozute momentu ataiako ala hau nibele zigotzen dutenean da bizitza, oain dauka, zinba dauka, 460. 2000 arte igo behar da bizitza lehenengo bati bat, eta gero estamina eta atakea. Eta, txaina, bale. Eta flipatu egiten zuten nola ze egiten du. Nola funtzionatzen du animale honek. Korrika lepo egiten du, eraso lepo egiten du, aguantatu egiten du, ze 2000 bizitza asko da, eh? Eta... bueno, hau edia, horrelako arbustoak ikutzen dituzunan, ematen gutezea, eta bera, narko berria dibidez bi, lau, lortu ditu. Ba, hola jutezea.
Farmeatzen. Ai! Bale, aizeat ikusten. Karo. Jarri bet... Diskoatuta dauzkat, hotkeia jarrita OBS-ean, League of Legends txapelketako eta diskoeta jarri dut. Hotkei horietekin. Hortaz aldatu enberkot jola zer. Bale. Aizeat ikusten kartela jarrita partida baterako zan bezamotza Willixen aurkakoa. Nere faila izan da hori. Hortaz, beste numaiten jarri behar ditut hotkei hauek. Ez dakit, non jarri. Ah, bale, baz, non jarri. Au. Bale. Horrela jarriko ditut, bale. Ikusten ez streamingan, bueltatu ala. Nire faioa izan da hori. Bueno, gogoratu on, azalduen ez League of Legends, bihar diala playoffak lehenengo part, bo, playoffetako lehenengo partida. Eta, bueno, igandean izango abiaren partida. Eta hau zer da? Ah, traik bat da. Ostia, pentsatu egia karno bat edo zela. Traik bat da. Hau! O, zea da, belar jalea da, baina erazotzen bai zu behak erazio egiten dizu. Ataskatuta hau tapakean utziko jogu. Zeatuko nahizena akatzen da. Ez detakatuko hau. Ze, ikusten mate boosted horrek esan nahi du honek erazotzen bai jod, beste dordoka horrek ere erazioen goitela. Aldiz, dilo honi bai. Erazotuko jod. Batipatai naiz janaria eta larrua enbeste ez ditut behar, berditena da nibelez igotzea. Zera, nire... Peta. Koño. Disparatut atera. Hortaz. Bale, ezki entzun dut hor... Musika hori entzuten... Bale, ez... Ez da izatik... Azerretuta da hori... A ber, ze behar dut aizkora konpantzeko... Bale, flint bat... Non daun, haitz bat. Bale. Krafteatu bitartean ezin dakorrik egin. Harrari dintu zait horrek atakatzea. Eta kojonatu nahi zer. Hemen ibiltzen dira baita raptorrak batzutan, ego eskorpioiak eta puf. Horietako batek ilunpean harrapatzen zaitu. Eta puf. Ardordok hau zen nivela. Laugarren nivela. Eta hau. Amaika. Horra aurrera gotzean beste bat. Bai, hau zen. Bale, biharren nivelekoa eta bakarri dago. Dordokak oso bizitza asko izaten dute, tankeatzeko oso hona dira. Ez dute asko eren atakatzen, bai bueno. Egiten dutena da hona da, zuk egiten dezun minean parte bat itzuli egiten dizute. Hortaz tankeatzeko dira bati bat honak. Bueno, ikuste zute zenbat aragia inaizen lortzen. Dana zartuko izkio tximizti. Pixua, bai, pixu zondo dago. Ze bere barruan, behira, hogei minutu, nerean, bost minutu. Beha bere barruan, hobeto kontzuner batzen dira. Hogei minututan, kadukatzen da bat. Bat kadukatuko litzake eta meretzi jarriko litzateke. Eta ero berriz aziratik aziko litzateke denbora. Eta hortaz, bueno, dordok hau. Ez nibelez, ni gonez. Txai, bale.
Bale, hortaz, igokoet. Egon da laro bidoket bizitza. Fortitud ez dakit zer den. Gero behiratu erkoet. Ze akaso igo beharreko zerbait da, inoi ez diot ikusi. Ze streamen batzu ikusitut eta fortitud igotzen inoi ez diot ikusi. Hortaz, igokoetena da. Ez da hitba. Estamina akaso? Ez, momentuz bizitza. 200 arte bizitza egokoet. Eta ikasteko dauzka 16 puntu. Karo, ikasizkatz... Ditzazketzu gauze batzuk. Hortaz, hau komeniko zan ikastea, gero erakutsuko zuten gauze bat egiteko. Bai, aurre bai. Eta lau gehatzen dira. Eta... Utzien bat. Lau oie puntu aiek utzien goitut. Baina zenbait gauza ezin ditut ikasi, beraz. Eta bueno, ikusiko zute zertako dan. Bat egingo dut zona bat nire dinosaurioak gordeta onda izten eta kanpoko beste dinosaurioak ze askotan ere bazen gurua ba etortzen dira dinosaurio agresiboak, ez? T-Rex bat ez, baina karnoak bai iko etorri dira o beste raptorak. Eta claro, hoe garreskutsua dira zen posible da adibizoin karno bat etortzea eta handaukaten traik pakito akatzea. Bueno, hamendik egiten dut zeia haragia da jaiz nahikoa dauzkat eta. Baitor, tximistekin akatu behar ditut hauek, zailagoa dienak. Adez. Laukoa, lehenokoa bi nibelekoa zen. Kakazarraben kakada bat egin dut arbola botatzen. Bizitza gandik, nahiko aukat, kontrolatzen egin. Vale, estamina gastatu zait, tximistekin pixkatitxo ingo dut. Vale, errekuperatu naiz. Nebitartez jartza ditu, pare bat txuleta, hil pangatu. Osasuna ja desente izagio jesten tximistei, bueno, akatu du. Claro, se mete nivel a un día con bicho akakatu, ba zeurire esperientza, esperantza. Esperientzia gehiago ematen dizu. Logiko da mesela. Araia pilla bat daukat, zehantzat. Gero neuk jateko eta bueno, beak jateko jan dezan. Ah, bale, traik, ezke buzten bat ikusi torti da, pentsa, eta hor ze. Ah, maik arre nibeleko bazan, karo, oain aire osotxeit, bestia jera zotu diotelako. Piskote hon ningun ez, osasuna errekuperatu arte. Arriskutsua da, zuaitza botatzen bat, bueno, arriskutsua, dordokai errez egiten diot, yes, baina, bueno. Beste zenbaitei zuaitz bat botatzen bat zu, balibratu egiten dia. Pardon. Alare, atakatu egiten dit, eh? Ikusten bat zute eskuinean bizitza, nola izan jesten. Akaso berak egiten ditena baino gehiago dago da, nik egiteatik itzultzen dian. Hori pasioa hori dauka, dordoka. Hale, deskantzatu egiten dut, estamina errekuperatzeko eta bizitzare behi pixka. Pentsatzen hau, igota esperientzia, edo akatuta, esperientzia nahiko eman beharko likitela, ze hamaika garren nibelekoa da. Koño, bestea dator. Zozen nibela. Amar. Lazai. Egun argi egiten nahi da. Itxo nengoet, ze bizitza rekuperatu beharra duka. Ah, bale. Azkarra rekuperatzen da, janaria zeuk ematen baina zu zuzenean.
Ez ditera sotzen obu gehiatu egin da. Bugeatu egin da. Era sotzen zeiko dut nahi. Bale, hagatu dut. Hazi da inbestu esperientzia, man, eh? Egon da iruro eta iru. Beiratu harko dut animalekin esperientziera azteko zer da nonena. Uztet, entzun da dugetela, ibiltzea dela, alde batetik bestera. Eta zain beste akatzea zeak. Itzuliko beha. Hemen zuaitz hauek eta nahi zai botatzen, ba, bueno, pixka polita izan daien. Nagon tokia. Halako, mendiarteko oasis bat bezala da, eta, bueno. Gainera, janaria beti izango eta hemen, ez dut arazoi izango ze lauku honetan arrainak ateatzen dira. Eta izatuz da janaria lortzen zu, beraz. Alde hortatik ez daukat arazoik. Oi, arrituzte. Bueno, hangeski ez, ze ura ean behar deu. Dordoko hori apertxatuko zeunen ez neuk tamiatzeko. Eta, bueno, esplikatuko izutet zein behar zeitea pentsatzeten hamen. Hamen eitea pentsatzu detena, zenbait esterminetan ikusten detena da. Hemen olako lurra jarri beste bat, eta baita ere hiru luzerakoa. Eta jarri, hemen ikasi dugun atea handi hau. Atea handi hori da, izugarri atea handia da, dinosaurioa pasatzeko. Tortaz egiten duzu, hemen ere pareta jartzen duzu horrela. Tero daude rampa batzuk, tardun egiten duzu, jute naiz. Oinez, antortxa jakentzen dut, oinez jute naiz, dinosaurio baten bila, adiz karno bat, karnoak nire agroa hartzen du, beraz atzeti zeitka azten naiz, eta tortzen naiz amendik, daiten detena da. Korrika tortzen naiz, pipipipipipipit, amendik sartu egiten naiz, eta bueno, amen alboan edo izango nuke, ate normal bat. Eta karo, ate normalako, ate normala irikita ukiko nuke, ni handik ateratzen naiz, baina dinosaurioek ezingo luke atera. Hortaz dinosaurioek egiako litzeke hemen barruan, trampan barruan geldituta. Hortaz gero egiten detena da. Rampara igotzen naiz, atzetik, eta egiten dut, gainean ez dut ukiko, bueno, tiratxina sartzen dut, eta harria bota egiaz, egiten dut, konsientelaga. Eta ero sartu, eta hemen barruan domestikatzen dut. Da gauza seguruago egiteko. Eta hartara base alboan egiten duzu, domestikatzen duzu. Bueno, ba hori da, nire ideia. Hortaz. Epa. Bale, haragia bere barro nontziko ez, eta hau gartuko ditut. Boltu ze etxe zarran duzkat, hemen gauzak. Hori, hemen tetxoa eta jartzeko faltat zait, baina, bueno, momentuz. Etxe hau dinosaurio fuerte bat etorrizki opuzkatu indezakete, lastuzkoa. Egurrezkoa terrexa izen behar du opuzkatzeko. Terrexa edo beste bat, ez nahizak akordatzen nola izena dun. Baina, bai, handia, karno batek adibiz ezin du egurra opuzkatu. Bizitza da duzka 10.000. Paretak, beraz, 10.000 aguantatzen du. Eta karnoak adibidez ezin du jetxi, terrexa guakarrik, baina terrexa ez zait irutzen etorreko litzatekenik. Baina, bueno, bazpare etxe hamen daukat, zerbaitetarako. Eta hortaz, behiratu erdetena da, krafteatzen bako estatzen da, ate gigantea. Nondago, amen. Bale, 140 egur. 40 harri, eta gero touch.
Eta hau, irurogei. Horta, zehunda berrogei eta irurogei, 200 egur ekarri behar ditut. Gutxienez. Ateak egiteko. Bale, ba horretxen pila. Jumonez. Bo, egur gehiago behar dut, bat indik, eh? Horta, zau pixua, 80 dauzka. Kenduko jo zenbat. Gauza. Hau ez zaiatuko naiz gordetzen. Zen, mueblean. Horrela, xe, 50 inguruan. Eta... Ezean, fiber hamen gordetzen dut. Eta... Hemen barruan, larroa zala. Ba, desente euskat, eh? Euskat egun da 45, gehi beste 40, ba, egun da laro eta lau. Justu. Eta, bueno, beste zenbait gauza. Ez, harri bat... Harria pare bat ematea komeni da. Bale, hau... Ez dut ezertarako behar, bota ingoet. Hori utzi ingoet, neuk eman goet, eta... Bera, tiratxena zau da, eta harriak botatzen dituzu. Eta lortzen duzuna da... Zaitea. Bi erata... Bo, bi ez, iru erata... Zein dezakezu, inkozientela dezakezu. Izpi urdina. Jo, izpi berderik ez da hemen inguruan beti atatzen. Iru erata inkonsientela ala dezakezu. Bata da... Puñoak emanda, eskuz jota, baina, bueno, gehien tardatzezuna da, bigarrena da tiratxina zakin harriak gotata. Eta iruarrena da, noain dik ez daukatik isita, baina arkua eta fletxa tranquilizanteak botata. Baina, bueno, hori oain dik ikasi gabe da dukaten ez. Hamela atzen dut. Aparkatu da. Eta... Bueno... Egur bila, hozen ba. Pakitu egin jongo beha. Pakitu egin nahizena da igotzen bizitza. Ja, 1000 dalaro idauzka. Baina hoa indik gehiago igoko diot. Hau igual 3000 o 4000 arte igoko diot. Dordoka bai eskalatzen dula bizitza. Hau da, nivel bakoitzeko, zuk igotzeko maten diozunean, amen, klik. Dordokana pasada da, ez dakit, 400 edo 500 igotzen ditu bakoitzeko. Nivel bakoitzeko, eta karo, iristen da momentu batean, dordoka iristen da 8000 bizitzara eta ez du akatzen inork. Hor tiroiak, hain ez ikustu ez dute. Urdina ez. Urdina nivel. Bera hor gesten nahi den aparatuari. Denbora dirauten dute gero junite india. Denbora hortan ez bazu hartzen, ba, desartu iten dira. Para zaurra hor. Horre, oi ez du zertako balio. Etetetetetet. Kontuz, porque para zaur hori korrika ateran bazala. Hemen itxaiteko zen horiak. Eta behiratuko etze... Azkotan, figatu beretzea, libradan dinosauriokin. Zer noski depredatzaile bat bat nima bil. Erazo egiten diote hau egide,
Hortaz, hauek aztoratuta baldin badabiltz. Adibi. Zerbait ibili daitekelako, baina bueno, ez, hoen ja lasaitu dira. Ne, bueno, pakito amentxe. Bueno, ez dakit. Bara, ez dakit aldapa hui goa aldi izango du. Bai, bai. Pakito puto amu da. Hortaz, hemen inguru atortzen naiz. Bueno. Txatzen eta eskora. Hale, barmenatzea. Gero guztet, ekipamentuak hau arriskoa da. Gero hau duzkatzu, metalezkoak ebai metala eta ero. Eta metalezkoak inu ustet, aparte azkarroiteaz gain. Farmeatzeaz gain. Gehiago lortzen duzula zuetz bakoitzatik. Bakarri nire zatoa indik, burdina asko ekipazio eta horiek urruti xamar da. Nibel gehiago igo behar dira. Akaso horiek, dia hogeita mar nivel inguruko zehantzat. Zenbat, harri behar zuen ateak, berrogei. Eta honek, ze hau da markoa, eta hau da atea bera. Bale, berrogei ez. Hortaz, juten ez pasatzen. Pentsatuko zute, zeiten du... Ai, hau ematen du zindala pik, bale. Hau ez, baina hau seguru bat. Bale, aizkorakin zeiten du harria egiten. Pikoakin harria egiten bat zuk gehien bat flint ematen dizute. Flint ematen dizute, aldiz aizkorakin egiten bat zuk harri puzketak ematen dizkitzute, ez don. Hortaz, amaika... Batzutan honekin flint ematen izkitzu, baina bueno, gehien bat stone ematen izu, eta pikoak inalderantziz. Bat ipat ematen dizu flint eta stone batzu ere. Arriak emango ditut, justu, hogeita bat, da beste hogei bat, bildu da. Gero, zuaitzak ateatzen juteiela ustet. Bestela deforestazioa arraingoet. Baina, bueno, azira batean da, ez? Gurra asko berdezuna zeiteko. Eraikitzeko, eta zera, gero hainbesteko beharra ez dago, egurran. Ba, izan bai piezata egiteko berko dituzu, baina. Eta, bueno, gero etorreko nahi zogegarren nivelean, pakiton gainean montatuta, beraz, asko zaskarroen godeu hau guztia. Pixu asko jaso izake. Bale, amaika. Arri haueke, aitza haueke ere, zea juten dira. Berriz agertzen juten dira. Esan dugu berreune gur behar genuela, ez? Fionia da. Libre utziko da. Hale, hortaz. Honekin izango ja. Berraun ez, baina hortxe hortxe, ia. Oeta mabi, sortzi harri behar ditut. Erba, haitza honetatik lortzen ditugun sortzi horiek. Uf, bukara eman digutelago, ja pentsatzen aintzen, eh? Kabroia bat zeman zazpi harri.
Puteatzeati bakarrik. Bueno, batzean ustez badauzkatela, zehatzuk. Hau edia farmeatzeko honenak. Zeak, berriak, estegoak. Kriston abiadoran farmeatzen dut hauek. Ez diot joko, porque hauk erazotu itzen dute. Eta nahiko golpe fuertea mate dute. Bakito kreson jipoia mateio. Karo, pakito kain beste aguantatzen duke, borrokan pila eta aguantatu izan. Betuz eta bizitza, ez dio zerre jetxi. Txiki horre. Txiki horiek ez dira zaiak izaten baina batzutan porkulo maten dizute. Ezetik ez dira juntatzen, baina bueno. Hauekin ja berreun izako hori nituzke. Alare, egur gehiago jungo naiz. Biltzen. Duepa, tiroia. Ze berko du, beste paretak eta egiteko, beraz. Jungo geha, paketot ja, gehiago ezin duen, eman, zer. Basagotan bildur gehien amateitena da, eskorpio bat ateratzeko. Berez, paketok akatu beharko luke errez, eskorpioia. Ba, bueno, beti haukazu ez bildur hori. Zeate izin dekon pondu, bale, flint, berdet. Epa. Janaria jande. Gozen dut baina hon. Hau kristona da pakitu izatea. Zebestela lehen hori bidun dizatean un buel. Ni kargatzen ditzen bakoitzeko buelta bat egiten. Eta karo. Hau animalizket itzuli bakoitzeko lau aldiz gehiago. Materialetan. Hortaz, denboran aprobetxamentu asko zogeago ahiko. Ez deforeste zuiten nahi gan. Izpi hori zuria da. Arazoa da bakiten duena dagon. Ba, ontsa idak esten. Gomeneko litzateke, basea itzultzea. Eta... zeakin bultatuko naiz. Tximistekin, hori hartzea. Ez da! Zeuron ez horrateatzen diena, ba, bueno, ez dia oso gauza beharrezkoak edo nivel altukoak, osea. Oso gauza basikoak ateatzen dia, baina, bueno, akaskotan egurra ateatzen da, harria edo fletxak edo, hortaz. Ba, bueno, hobe beti ere, ezer baino, goio. Eta bat ipatu baina arte ez detelako hartu, horitako bat. Joder, pakito, ikabu la puta. Beti ataskatu egiten da. Beti ataskatu egiten da.
Daukagoko bat, hoi garren nivela iristeko, tiponen montura lortzeko. Beraz, ze deforestazio egin deun, han frentean. Hortaz, hau hemen uzten dut. Eta ni pisuan, nire pisua zenbatekoa da. Hemen zazpik gutxi, ondo. Zetorre pakitu pixatu honutzago. Horretxoen dezala. Izpiako hendik hor zaitzu, goz? Goz! Raptorak saltotan, bo, erorketan min gutxi hartzen du. Kontuzun behar nahize, gauratzen ez leheno inguru hortan, izpia daun inguru hortan eskorpioi bat zegoela. Eta... Puf, ez nuke nahiko. Egia da eskorpioiak nahiko mutela diela. Zerien honeiz, estamina betetzeko. Baina, enuken nahi, harrapatzea. Eta... Jolazonen txarra da, zuetzartea zartzeanin erreferentzia galtzen dituzula. Hor da, bai. Uff. Bona, hauek egalaria dia. Egalari hori tameatu ezakezu eta montura hartu. Eta egan ibili altzaitezke. Ah, urdina da. Bazet itxuri ematen zuen, baina urdina zen. Ah, kakazarra. Urdina, zen niveletan eskatzen dute, hau eta bost nivela. Ematen du, oinez ibiltzean alde bat eta bestea. Nivel desente irabazten dula. Gure zarrera... Amendik. Piskak garbitu inun, amen zarrean zuaitzak eta zauden. Garbitu inun, neua klaratzeko. Nondi zartzen da nire basea. Ze klaro, mapan ez du markatzen ze puntutan zauden. Markatzen izu, bo, erakuste izu bagarren mapa. Mapan deskurrituta aukazuna. Gero uste badagola krafteatzeko oso nivel altutan GPS-a. Ze ez da prehistoriako jolaza, gaur egin gogauzak eba euskera fuzilak eta holakoak egiten dituzu baina askoz gehera hoa. Bale, hortaz. Honekin. Nivel izi goda. Habera, igo dizkeo mila egun da, egun bizitza. Egun da hogei. Hau eta zen. Egur hartukoet. Fiber berdet. Eta fiber daukat, soberan. Eta bota dituten... Fiberra euneko estaketan egiten da, bota dituten kantitateak. Puf. Bale ba. Hortaz, bi gauzago egin da. Hortaz, gainen behitut, beste hiru... Au, ez, rufez. Nondago lurra, tatxez. Ez dut ikusten.
Touch foundations. But B, se falta cosite. Touch falta cosite. Puntuaten jugu naiz, jartzera. Zerta. Ate, ez, hau ez. Atea, atea undia jarretala zakegu. Tortoz daun. Zeratik ez dituzten. Horrelako gauza harrara bat egiten du. Igual, tatxezko lurran. Zin da jarri. Zetu lartzen zeatik. Ah, karo. Beste pareta bat jarri berdetelago alde honetan. Bale, bale, bale. Pareta bat banaukan krafteatu da. Uste baitz, meo nao zaur. Paretik ez nagoan krafteatu da. Hortaz, non dago. Bale, touch berdet. Nola tatx, ez duen asko pixatzen, egon goetena da. Raptorrean jungo naiz. Eta... Azkarra biteatik ez pakitokin okutu maiz, ba, bo. Pixka tardatu biten dut. Eta txalortzeko da, piko hartu, eta arbolera. Pentsatzeko hori izango da, bestela, jo, lur zorua, lur gurrezko jarri bera bat dago. Porkulo mango ikusen. Bale. Geratu brazo, bere egin beharra egite. Kantinplora betetzen dut, urez. Aparkatzen dut. Horta zuen, bai. Pareta batean dut.
orain uste egiten erabiltzen. Eta gizeatik ez duen zuzenan onartzen. Hortxe jarriko eta listo. Hamendik ezin da atera dinosaurioa. Ez, eta hamendik ere ez. Bale, eta baina ingotena da. Hori, hortxe. Horto ez egiten da, dinosauria hemen barrua sartzen da. Atea utxita latzen dut. Beste teukiko... Bai, beste teitiko bakot, perfecto. Ez da egitik akaso lauko luzerakoa ez egin. Ez da behar. Irukin nahikoa da. Engoetena da, oen, ate bat jarri. Txikoa bezalako ate bat hemen eta hemen egurrakin paretak egurrez. Horta zanmen behar dut, hoin egurra. Bakito utzi dut egurra eta hartuko dugu eta paretak krafteatzen jarraituko dugu. Ez digu askorago mango, eh? Ze ate gigantean desente gur gaztatu duguta. Eta enberdeu ate normalerako... Non da ho... Bale, hau ere indalatzen dugu, hortaz... Egur pixka bakar falta zaigu. Hemen utzi nuen zerbait, kantitate pixkate guran. Ne, sortzi baina. Gutxi egin. Hortaz baina. Bale, hortaz baina dik faltako litzazkideak. Parita bat, atean daukat markoa, honako, eta ero hemen bi rampa. Hortaz nire ingo nuke, etorreko nitzeke korrika, rampatik igoko nitzeke, hemen gainetik saltatzen dut, eta hemen atea irikitaukiko nuke. Ateratzen daiz, atea izten dut, eta hemen barrongatzen da, dinosaurioa, ataskatuta. Eta ero nik kanpotik, pinpan, ba, harri egotai ez, zeneko nuke. Desmaiatuko nuke. Eta listo. Hortaz. Eta gero, bukatzen zunean tameatzea, horretik jarriet. Hau. Tameatzea bukatzen zunean, amendik ateratzen duzu. Dale, beste bat. Domestikatzeko toki daukazu. Hau da, bat domestikatzeko... Arriskutzua dian... Zeakin, dinosaurioakin. Bale. Bale. Betxoinen. Neutral. Tau, zela da. Pasibo ez, hau. Neutral baita ere. Ze... pasibokin da, beha irazotzen bai eta... Beha tonto ezela gehiatzen da, ustet. Ez neutralekin irazotzen bai dio bat norbaitek berak erazo egiten dio baita. Defenditu egiten. Hortaz, egur gilego berdet. Ez asko, baina bai. Zerbait bai. Rampak zen... Bo, kantatuko dugu justu zen bat egur behar deten. Berdet... Hogeta mar... Eta berrogei, iruro hogeta mar. Eta era berrampan ondagoen...
Bale, irurota marretan da hogei, behar ditut, egun da laro eta mar, beste berreun behar ditut. Kasi, hortaz, txarango deu, gau ez denai basura jun egurran biltzen. Izpirik edo ez dago ez. Era hemen diaude, arraiak. Horiek ezatzen dituzut. Bueno. Ara, zatu. Azkarri akatu dut, ere nibleko izatea. Zer nibela... Bederatzi, eta nerea da... Epa... Zortziarri nibleko. Ez dakit akatu alizangotan. Dena ez ondo nao, probatu bat. Hau gatza bultzatzen zaituzte. Piskat lortu zakezu korrekein da zaitea toreatzea. Bai, errezakatu eta piskat hori da, ez zeuke jokatu berdezu toreatu inberdezu. Tarta golpe gutxe gomaten duzu eskitzute. Bai, ez dezute zer ikusten, han konturatzen egin ez da. Ilunpean oso ilun ikuste zutela, barkatu. Haztu zait, zeitea. Nik zue baino argiago, beti ilundu iten dute programa hauek, streamingekoek eta bai grabatzekoek. Bueno, hain dezakeana, 200 egur dia. Eta raptorrakin joan eta bi bidaia egin. Egun eta egun, eta ja trampa egin dautzi. Hortaz... Jartzen ez beti lehen bat. Olan parean. Oin ez dezut ezer ikusiko. Momentu batzutan. Azko sentitzen dut, baina bueno. Neu ez dut ezer ikusen. Eta gurra, eta gurra. Laur den batean. Zena hazi nahi ze eskoregin ez, eskoakin hazi nahi ze eta egurra puzkatzu. Burdina da. Nahi ze eta goia
txuri ematen du, gero bea aldetik, gero bine gara guztat. Gaina atera dela guztat. Ostia, bauen du ja du da iten dut, eh? Hau bai, urdina da. Eta bestea... Bestea bat zizango duke. Eta horre beste urdin bat. Bai, urdina da hori, hori ere bai. Oen kargatu semar nukonez, ezin dut korgein. Bale, guzti txatetik tipo bat. Zai dela. Nola da. Poblia egiten, betiko ze horiek, spama egiten, hasi que... Banea dut eta lexto. Zestene, ez dugu nahi gemerauntzien kanalan jendea bana eta horrelako zerrikeri egiten jarrakia. Hortaz, egin behar duguna zen. Hau? Fibar behar behar. Pila daugatela. Behar duen, pareta bat. Eta bale. Hortaz, jun eta jarrien goitu ja. Ze pixua irazten baitet, ja hori jarreta. Ez! Kakazarra eta enbiate duzkat. Bueno, erabiliko ez zerbait eratarako. Bara, hau da, guztu zute. Tamen dinosauriak ezin du salto egin eta atera edo zin da. Behin barrura rampatik sartzen da eta ataskatuta gatzen da, trampa bada. Zeurenek... Tameatuko ten urrengo dinosaurioa izango da. Ba ez dakit... Dudata nao, eh? Ez dakit zein tameatu. Karno bat, akaso? Karno bat bakin nune goten dan. Hamendi irtera ontatik erten eta ibaian bestaldean. Bakarrik hortarako nire bipetak ondo iskutatu beharko ditut nun baiten. Karnoa gero amendik geratzen bada, ni akatzen bada naukaz horretatzez eta amendik geratzen bada, ba ez ditzan topa. Batipa tximist. Bakitu ba, bueno. Horta, segurra zen badaukat, amairu. Ez. Hoeta iru dutukat. Eta beretut egun da hogei, ba bueno, egun egurren bila, jomar. Barriri bade. Ez. Antortxa gaztatzen man zait. Bat krafteatzen man. Egun egurra zen dut, berdetut.
Pentsatzen ari naizena da. Horrek, nire dinosauria gordetzeko tokia. Egitea. Geroago, eh? Geroago daude muroak, oen egurrezkoa dauden bezala paretak, arriskoak. Eta arriskoak, hine. Ze arriskoak, hine. Oan di defendez, fuerteagoa dira, eta buskatzeko zailagoa. Daina, arria, plaira junda. Adibidez, pakitokin jugan etzake, arri pila bat lortu ezaket. Errez. Zen baduzkat. Egun da eiru. Epa. Eskora buskatu arte egon naiz. Engoten nahi ditut ja krafteatu. Gutxoa okupatzen dutelako. Ego gutxoa okupatzen dutelako, pixu gutxoa gomatzen dutelako harta. Ego orain, gutxi, damakin pixua. Nola zan? Abi. Nire objetiboak atakatzeko. Ale, tximist. Hemen aurra. Hau, hau, eta jide. Hala. Oazen. Oh. Ah, behira, esperen, ez dakit, oh. Nik, ni desmontatu nahi zelako eta behar gerazutu lako. Zia, esperentzia mordoa gaitu zailo. O igual, igo zailo bestela, eh? Baina alaba da, akaso emango ditut toki batzuta zaiteko. Bea bakarri burruka iteko. Ni belez azkarra igotzeko. Gustatzen zait zahata egiten duna. Ara, deskantzatu hortxe. Hortaz. Amen. Tamen. Eta kaso... A ber... Plan hau izan litzateke. Ni dinosauri bat arrukitzen dut. Daiten dut. Ekartzen dut honea, korrika, korrika, korrika. Amendiz hartzen naiz. Eta beha saltzen danean, batera. Atea itxi, tak, hor geratzen da, gelditu. Eta engoltena da, bera, arrokoen krafteatu nun da zertako, diskotuta krafteatu nun ditun baita bi, dia hauek. Tetxoa bezala, baina, zuloakin, eta hori da zeiteko. Eskaerako jartzeko eta beste pizu bat jartzeko. Eta hortaz, rampati jarri behar, jardun beharrean zeiten. T
Tiraka. Eskainak ez dauzkat ikusita? Ez... Bueno, ba, hitxo faltako zitzaio. Epa! Jarri zaket. Puf, ez dakit, ba. Hemen jarriko ez bazpare. Horrela, hemen eskaila batzuk igotzen dela gora. Tartara. Kostatzen da. Eta hartara, hemen goitik ze egiten dizkiot, harriak botatzen dizkiot. Hortaz. Behar ditutena da, harriak. Etxeben. Hau nahi nuen. Kanpondukoet, eskura ere. A ber. Zein behar nu? Bala, izpi horia hori ere ezin detartu. Arriak, zenbat, a ber zenbat arria euskatan. Juntatuko ditu danak kutsa honetan. Ona. Laro eta masai pila bat. Hemen uste ditut. Eta pakito karririk etzau ganez. Uste ez ez. Ez ez zaukan. Bueno. Artzen diot jidea. Arai, ere bai. Hauz ez hartzen dut. Epa. Hau ere hona. Eta... Emeletzi... Egur bagoitzeko bat kozinatzen da beraz emeletzi. Jarri horreitut. Arei egin daien. Ate hau gehiagia. Ah, gehiago zein deten da. Eta horretu zait berde bat zegoela ez? Ah, ez horria, horria. Hortaz. Nola indezaket oin? Jungo naiz dinosaurio baten bila. Bai, baina lehenengo eskutatu behar ditut. Hau, hemen. Hala, neutra. Bestean bila, eta beste ere hortxe eskutatu. Epa, kita. Gauza aparatu behar dut. Ea, posible da. Atetik ateratzea. Raptorra. Ze, han, atetik ateratzen bada, raptorrakin erakarriko ditut. Dinosaurioak.
Hortaz. Ostia, ba, ez dakit oan, eh? Hilekoan. Ba, bai, hau entzat atera hilizke. Akaso beste birran pajarri behar ditut? Zeurun ez bai, aldapa goteatik. Atea igual hamen iskinen jarri behar. Pim, ateratzen. Bale, hortaz julezket tximistekin. Baina igual hau eto ez ez. Zeste nahi galtze hau, eta bueno, nebultzen man auteo ez dain. Zea. Bagarrik egurra egun da hogei dia. Bai, bazpare jungo nahi zaitea, zeste nahi olako tontak ere bateatik, ero ezin sartu balizatea. Eta hor, zeaitea. Kampoan geratzea eta gero gauza hamen bueltak ebiltzea eta gero negarra egitea. Tatx berko ditut hogeita mar, eta egun da bai, bestetik. Gehiago eman ditu. Zeakin baina. Dezkora genei nezela hori. Baina jago urra. Jarraitu nahi zala bat bat. Defenditza garen ez. Nere inguruan jartzen ma beti ere posibilitate gehiago ezkat defenditzeko. Bat mata hartu ezkat. Bale. Bale, hortaz, hogeita hamar egur eta touch bat. Tatxan lortu eta... Hogeta bat, no? Hogeta marretik. Bala, horrela. Bala, hau da putzuen engaina. Hamen leheno... Kakazarra. Ura berdeet, baina... Hamen leheno kokodriloa zegoen. Eta horti zebiztan, raptor batzuk hogeita gozun nibelekoan daiko arriskutzuak. Beraz, alde horta nahi zaterritzen juten bat, ipat alde horta. Iaia gaina, tximi iztakatu ziat, eh? Libratu nun, hola. Kasuele puta batez. Kara, biaiko eta goztizetean da, nerea zan, zazpi... Boa, entzitzen nivel da? Ez ez, orduan sei edo boz zan, eta karo, eta gozteko batek... Zegoen jaizue. Bale, ure egin da... Ahi, koño, ez dut krafteatu. Ez dut rampa. Ez gizte nahi tximistekin egin, ze adibiz karnoa sartu eta ero hamen ataskatu eta ezin guan upzatek atea hon. Beldurra matit, egia esan.
Hemen zehatik ezin da jarri. Hemen bai. Bale. Tal, boan. Bale, tamen ezin da jarri. Goa eman diola gobeai. Bale, ba alde batetik izan berko. Hemen ez dituzten da. Eta zait urkoia hemendik sartzen. Ingotena da pixkat iskinati rodeoin berrean zabalda aldera hartu. Dinosaurioa karri zabalaldetik eta ero hemendi pixat diagonalean bezala sartu. Hau hartu zen. Bale, hortaz. Pentsatze karnoa zela kabituko ate hortatik. Askoz potoloagoa da. Karnoa, beraz. Eta ere ikusi horko karnoa zen ibiletakoa dan, zenik, zehun zen ibiletakoa dan ezin deta meatu. Bale, bi hauek egon daiztela hemen. Ura hartukoet, janari hartukoet eta... Abiatuko gara. Zinatu ja, justu baina guantxe. Zein da? Da, bueno, guazen ba, karno baten bila. Puf! Har, terrek zazdat, egingoz, terrek zaztak itor kabituko litzateken trampa igual handiago baten berko nuke. Etorkizunean trampa hori handitu egingo, bet. Distantzia, oain da iru biderbikoa, bain godet lau bider irukoa dago. Orduan ja terrexa zeiteko. Aunque egia zan, ate hortatik terrexa ustez ez dela kabitzen, beraz. Puf, ez dakit. Ez dakit, terrexa tamenatzeko garaira iristeako... Pentsatuko etzain. Bale, hamendik artera zehara nioa. Estamina atope izan behar dut. Agro hartzen ditanean. Karnoak. O, leheno banakit nune oten zen karno bat. Neiko urruti. Berdean ateratzen da beti. Ekaro, hemen eskorpioiak oten dia batzutan. Bituan raptor badabil. Justu frentean. Ibaian bestaldean. Garo, raptor ura nire raptoraino nivel bastante saltoago balima da. Hor frentean egoten di askotan karnoak. Bai, handa bil bat, ikusten? Zeretuko nahi zekartzen. Zabien. Este susto hemen, kama fio mia honek. Hemen, hemen, hemen. Ostia, ostia, hoen nere atzetietua, ja bale. Haber entreten nintzen dan honekin. Bale, entreten ditu da horrekin. Piskat ezkantzatu egiten dut. Da, terrex bat bezala baino txikiagoa. Neiko fuerte izaten da. Estegoak aguantatzen du, eh? Ezen ibilitakoa. Bideratzi, bai. Ondo da.
Askotan egin behar izan dira, igual akatu ingo nago, eh? Egin pixkanak ajun, puleatzen. Ostia. Hada, oain, ekartzen dut, nere base ingurura. Nire stamina gastatu zait. Akatuta nago. Oin basean aterako naiz eta ja alde hontan daukat, hortaz. Estamina egoin behar dut. Estamina egon behar dut, ze... Gehiago aguantatzeko korrikan. Bale, ba, oain dago justuztu bide honen... irteeran. Egon beharko luke. Nire gauzak horgeatzen dira, baina barron daukatan ez zerretzait inporta momentuz. Zer gehien ez janaria zegoen da pikoak eta hauek segituan egiten dira. Ez naukan hola objektu ere ziko. Galduz gero pena dena. Espero ibai abestaldea etza jungo. Amentsio merko luke, eh? Zuetza hauek eta ezkerre. Akatu nago hemen. Arra non da bilen. Han da bilen. Vale, estamina egin kontuz. Igual, Steam berriak ikarren ditun. Ze haiek, fruta hori jaren da, estamina rekuperatzen jutezea. Harri, agroa harrapatzen detan. Bale. Non dago bidea, amen. Eskantzatu, ozen. Arbidean desente sartzen detan. Hola, aprotxatu berdetze hauek. Zuaitz hauek eta... Piskata taskatu da dira. Bea. Golpeatzu ematen izkit. Estamina rekuperatzen dut. Eta bale, guazen. Ahi ez dut zabaletik egin. Ah, kakazarra. Eta baina ezin ezatera, ogoian. Takitzen bat denbora eukiko zuen, espauna. Zaiengo naiz. Justu, gutxiatik. Ze gutxiatik. Garo, ja, amairako toki hortan ez egotan zuaitzik eta errepikopena ikusten nahi nahiz eta... Ai, gelditu nahizela, justu estamina ez da iditxe. Bale, hemen inguruan dabil. Entzun niten data. Espero ez ikustea beste biak. Demontrea zata hori. Eman behar eritzen bezala ari dela.
Bugatu egingo zan, akaso, bitxo. Megagoia, 5 minutuko zea ukitzen du, eta cooldowna ukitzen du. Graz dakitena, oindala zenba denbora june zen bere bila. Baina, bueno, pare bat minutu izango jasko jota, hasi que itxoin egingo dugu. Ze bestela, kosta inguruan respawneatzen dut, eta basea itzuli behar naiz, eta... Gero jarriko ditut bi ohe. Harta 10 minutuko cooldowna nahiko handia da. Eta ohea egiteko bat ipa hype behar da, eta hype daukat soberan. Ah, bak izan den puzkatzen. Tatxezko. Bale. Tatxezko zehaiko zen puzkatzen. Horra ez zutea. Kaskurra. Abarrura. Ze hostia. Horta salto egiten du. Areta altua bajarren entun, kaguen la puta. Egon ez pentsatzen hori leno, eh? Salto egiteko posibilitatea zenba kiotela izken. Bueno, on ja 5 minutuko daukaten ez eta urrutina honez, ba... Jun behar da izan hori. Ai, ai, bakitze bidetan egon. Vale, perfecto. Bide hau da, leheno raptorrakin egurra biltzea etorri naizena. Har nibelez igotzen naizen eta staminan beste puntu bat ematen da. Txarrena, barruan zehagatzen dela. Barruan sartzen danean bera, hor geratuko naiz. Eta hilna azala. Hemendik nahi zungo, ze hemen dauzkat petak. Eta ez dena inguru honta gerturatzea. Urpiskatean gobet. Barruan dago. Barruan dago. Koño. Uste lurra puzkatu ezakela, eta lurra puzkatzen dago pareta botat egiten dula. Horretarako hemen jarriko naiz, eta hori ala baldin bada ies egin bat. Ba, ez da bezala hemen. Bai, lurra apuntzen du, lurra egurrezkoa jarri behar dut. Bazetik urrutin eta emangoet. Eta kana zala berriz. Zanet, eh? Aber, zea berroten un. Pena. Eta trampa benen uzkioa ondo ingoet, ingoet. Altuera handiagokoa. Hehehe. Sup. Later. Ta.
Ezken nahiko nuke amentxe geratzea. Bera. Utsi ingo nahi zakatzen. Bos minutu pasako zian, oeden ertena izenetik. Oean, uste togeta mairuan atera nahi zela. Eta hendia, ogeta mesortzi, erlojuan behi ikusten dut eta. Hale, akatu. Ikustu ezute, kriston erazoa daukala. Oia oantxe desblokeatuko da. Fortaz baina egur bila joan behar. Zeinekin joan naiz, pakitokin o... Piko bat egiteko. Arria berkoet. Piko egiteko zebertzen gehiago. Egurra. Eta martatx. Bale. Balur guztia, ostia! Karo, arazoa dao. Lur guztiak... Lurrak jartzeko uste kendu inberdetela. Bestea, eta besteak entzen bat buskatu iten diela paretak. Hortaz, paretak kendu inberko nituzke, baina ze amaten dizkit. Krafteatzeko berdea materialen erdiak. Pufa. Irutu zait gaur, gaurko zaioan ez daula karna hori zein ba. Honekin jugu nahiz, o... Ai, ama... Karnoa berez ez luketorri burko alde untara. Zeunez besta aldetik zea ikusiko ditu nola da. Ba... bitxo batzu. Eta aien atzetik unberko luke. Gauza da... enberko luken eta erabestea egiten du. Una paquita hostia. Hortaz, daukat iru biderbikoa. Eta lurra iteko, oie dia, sei. Sei bide sortzi, berro eta sortzi. Lareun da laro gehi, egur behar ditut. Eta horrela hartu behar da, lareun piko hain arte. Hemen, ez dauka honek ezerra ez. Tatxe bat behar dut. Zuma gozta, ego, pika. Zea, lantza. Bale, fiber ere behar. Lau fiber. Flint B. Eta bain, egurra.
Komeni izaten da hau egitea bazpare. Epa, no, no. Seguro atan zen. Fruta janda gozeak entzi dizu, ez asko, eta ura ere eman egiten dizu. Hidratatu egiten zaitu. Eta nola pakitok lepo duzkan, batzuk entzen izkiotu. Engoetena da, amentsa bertan krafteatu. Lurrak, xeira, hartara bidaia baten egin dezaket guztia. Krafteatzeko zer berdet.